Aio gero arte! Ontzi zuri poli bat uraren gainean. Pili, hor ikusten duzu, gure Happy Roulette emaiozu jakiteko ea gaur ze gaiari buruz hitz egingo dugun. Ikusten dut. Zuk indarrazko da, hola xai! Vamos, la ruletita. Zinema eta telebista! Zure lehenengo galdera, Madalen, venga. Nor da EITB-ko Juego de Cartas programako aurkezlea? A. Javi Sierra, B. Ander González, eta C. Julián Yanzi. Javi Sierra da. Ustut Pili badakiela, baina Pili kuidau, ez esan. Nik isiliko nahi, Oso ongi. Berbarik Alaxe da, oso ongi Madalen, bai, Javi Sierra sukaldera izan da. Programa honetako aurkezlea 5 urtez 2017 hasi ziren, eta begira, very happy! Belen Esteban, zuzenean zauritu zen duela gutxi. Zer egiten ari zen momentu horretan? Liskar baten erdian zegoen, B. Froga fisiko bat egiten ari zen, eta C. Eskaierak jaisten ari zen. Lehenengo joe. Ez da horrela, Pili. Negaren gote. Pili horrela zegoen pixkate utxi erristaratu eta erori egin zan. Gimnasiera jo marko du. Happy Bermeo! Pakirrinek, Isabel Pantojaren semeak, telebistako zelebridadea izateaz gain, zertan egiten du lan? A. Managerra da, B. Musikaria da, eta C. Modeloa da. Bigarrena, musikaria. Alaxe da, oso ongi Maialen, bai! 2011an atera zuen bere lehen abestiak Quítate el top izelekoa. Quítate el top. Happy Fortu! Zein programa mitikotan hasi nintzen ni telebistan? A. Baia ze manita, B. Sorginen laratza, eta C. Ordu txikita. Sorginen laratza. Alaxe da, Sorginen laratzan hasi nintzen, azte kuadrilla genen, Claudio Landa Javier Euskiz eta pila bat hortxe ginen. Happy Bank! Bueno, metxe gaude bigarrengo froga, eta hoxe da bideoteka, bai? Madalen zu lehenengo eta erne egon, bai? Jose Ignacio, zein dutzen zaizu bukatzeko una de venidor. Orduan galdera da, zein abesti kantatuko dugu? Los Pajaritos, B. Paquito Chocolatero, edo C. No rompas más mi pobre corazón. Quieras también de juntame. Pajaritos. Hementxe dakazu, Madalen, eman berriz play, ea Pajaritos. No, soy lo mejor, mi única opción. No tengo de begira da, nere Madalen. No rompas más mi pobre corazón. Emaiozu, oso, oso ongi. Begiratu ongi, Bai. Nire ilusio da esto baten gainen ibiltzea, bale? Saiatuko nahi, bale? Ze gertatuko da? A. Astoak belaunkada bat emango ditu. B. Astoa gainean jarri eta erori egingo naiz. Eta C. Astoa korrika joango da eta ni atzetik. Ze gertatuko da? Niri gustako leikizaz, irugarrena esati zuzuteko astunatzi korrizen, bai ez da ikazer ezango dan. Mateliko egin nahi dudala. Eta... Azurrek apurtu jatxez. Very happy! Madalen, zu finalean zaude. Zeio nahi duzu, bakarrik finalera edo zure laguna Pilikin? Ni lagunegaz. Lagunegaz. Zeinetan berau bere neugaz etor da. Bai. Eta biraek gaz. Joango dira finalera. Oso ongi. Caramba, carambita, carambiuri. Caramba, carambita, carambiura. Caramba, carambita, carambiuri. Caramba, carambita, carambirubi. Caramba, carambita, carambirubi. Oso ongi! Erne eskubesoiek tatak emateko golpea, ea dakizuen ze kanta den, bai? Cuando vamos a Tandero. Oso ongi! Hop!
Ice cream. Pilize kanta da. Rututututu, rututututu, rututututu. Beyoncé! Rututututu, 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 rututututu. Happy World! Ai, reteko biletan, remioko portuan, goizeko biletan, zuten besterik Alkarra haste multxau. Alkarrez. Alkarrez. Bueno, hori utziko dugu momentuz berdinketa. Venga. Azkeneko kanta, cuidao. Amigos para siempre. Zuzara txapeluna handia, ongi pasadu zutilin, ongi pasadu zu Madalen. Ingo Jesus! Gaztaia ingo zu! Gaztaiera botako zu! Coronaviruse! Happy Bank! Goazen kuadrilla. Vale. Amigos para siempre.